A ber, holan azaltzen dut. Bueno, hemen daukagu grafiko bat, bale? Grafiko honetan daukagu marra bat, nik itatzi dut hemen I berdin fx, hemen goian, hau da modu bat, funtzio bat adierazteko. Horrek esan nahi dau, x balio bakoitzeko, zeo zer egiten, edo zer eginez, x horrekin, x balio horrekin, lortzen dugu bere I. Eta holan, ataratzen dugu puntu bat. Vale? Principios, balio tabla bat egiten badugu, hemengo balio bakoitzeko, minus bi, minus bat, 0, bi, zazpi, berdin da zeintzu zenbaki diren, bai? Kalkulu batzuen bitartez, edo bai enuntziatu bat esaten duelako, puntu horietan zeo zer egin behar dugula, edo funtzio baten, hau da, funtzioen adierazpen bat, formula baten bitartez, aldugu kalkulatu, minus biari ze balio dagokio x-erena, bai? Eta orduan, balio horiek, imagina, 0 danean kasu honetan bi, bi danean imagina lau, zazpi danean imagina sortzi, bai? Orduan, hemen bada bi, 0 danean bi hemen, bi danean lau, imagina, zazpi danean sortzi, eta puntu horiek goiaz markatzen, vale? Hemen agertzen diren puntuak, vale? Hori da modu bat eratzeko funtzio bat. Eta holan, punturik lotuz, ataratzen dugu grafikoa. Vale? Grafikoa emoten digutenean, grafiko emoten digutela, zeran dakigu geuk x bakoitzarentzako ze idan, bueno, egin behar duguna da bakarrik, puntuak junartzen, bai? Eta puntu hien balio biak, koordenatu biak, imagina mendala bost, iru, bai? Bat, bi, iru, lau, bost, eta bat, bi, iru. Bost, iru puntua grafikoan dago, ez? Horrek izan dago, x-a bost danean, berari egokion iren balioa da I berdin iru. Eta grafikoan ikusten dugu hori. Hau dan, x bakoitzari balio bat igotzen dugu, markatzen dugu zein dan puntu hori eta kalkulatzen dugu ia. Vale? Bueno, hori egiten dugunean ez da gertatu behar bi aukera egon altuera berean. Segurun, zein da x-ari dagokiona? Iru edo sei. Ulertzen? Funtzio batek ezin da egun atzeruntz edo. Hau da, ezin da gertatu x bakoitzeko, x baterintzako, juten ganean topaten zein puntu dan berena, ze iren balio dan berari dagokiona, aurkitzea bi balio hor. Vale? Hori gertatzen denean ez da funtzio bat izango. Eta gero, zehatxik izaten dugu x bakoitzari zei, holan dagoelako definita, hartzen badugu, modu horizontalean, horri horizontal bakoitzeko puntu bakarra dagoela, baina hori izango zen I bakoitzarentzako x balio bakar bat egotia. Eta hori egia da, baina hori ez da funtzioaren definizioa. Funtzioaren definizioak dio, x balio bakoitzeko grafikoan, iren balio bakar bat egon behar da. Horrek zen edo, nik banoa kalkulatzen, egiten badut, marrak goruntz, hemen iaia eta ikusten ezer. Ea, atzeruz botaten. Hau da. Bueno, kasu honetan. Azten bagara, x balio bakoitzeko topaten puntua, nik goruntz jarretzen dut, ea, ez bada topaten, ez bada justen beste inun, x honentzako balioa, hau da, x-ari iruari dagokion balioa, bi da. Lau, bi eta purtsu bat, bost, iru. Aurrera jarraituz beste punturon bat topaten badugu, iru edo sei. Hori gertatzen denean ez da funtzio bat. Ulertzen dugu?